Arsok, Kolonbiako hego-mendebaldeko birziklatzaileen elkarteko 3 emakume birziklatzaileek Euskal Herria bisitatu dute aste honetan. 4 departamentu ezberdinetako 7 erakunde batzen dituen elkartea da Arsok, eta Bibe Lagunduen Mundukide Fundazioaren eskutik etorri dira bertako kideak gure artera. Mundukide bera izan da bisitaldiaren helburuetako bat, zergatik eta nola sortu zen eta nortzuk osatzen duten ezagutzea eta prozesu kooperatiboak ulertzea. Eta horrekin batera, birziklapenaren eta ekonomia zirkularraren inguruko esperientzia aurreratuak ezagutzea eta tokiko eragileekin esperientziak trukatzea. Emaus, Koopera edota 3H ezagutu dituzte astean barrena, eta gaur Epele Zabortegiko garbigunera etorri bira, kalean traste zaharrak uzteko puntuetan batzen diren hondakinak sailkatzen dituzten tokira. Interesgarri jo dute bisitariek. Ha sido muy significante porque nosotros también... Oso adierazgarria izan da guk ere badugulako bilketa puntua, baina gurea oso txikia da zuek duzuenarekin alderatuta. Eta oso garrantzitsua da baita ere zuen garapen kulturala hondakinak bereizteari dagokionean. Hemen edukiontziak daude hondakin mota bakoitzeko, eta aldiz gu ohituta gaude poltsa batetik alden guztia berreskuratzera. Begi bistakoa da aldea. Que más se pueda. Entonces, ese es como el contraste que evidenciamos. Euren egiteko moduarekin alderatuta hemengoa erdi industriala dela adierazi dute, eta horra heltzeko geratzen zaien bidea kontuan izan da interesgarria dela halako ereduak lehen eskutik ikustea eta horietara nola heldu ezagutzea. Esperientzia horiek ezagutzeak asko motibatzen gaitu, sentitzen dugulako uneren batetan guk ere lortu dezakegula zuek lortutakoa. Eta ikusirik eskutik lan eginda elkarrekin arituta iritsi zaretela zaudeten tokira, gurekin eramango dugu ikasgai hori ere. Zerbait lortu nahi badugu, batu egin behar garela are gehiago, eta trebatzen jarraitu. Horrek ahalbidetu dizuelako zuei gaur egun zaudeten bezala egotea. Horixe da injustu ere Mundukidek lankidetzaren bitartez bilatzen duena. Esperientziak, baliabideak eta jakintza partekatuz, parte hartzen duten komunitateen garapen autogestionatua eta integrala bultzatzea. Guk laguntza horretan ematen duguna batez ere da beraien erakundetzean sendotzea pertsona gaituz eta gaiketa horren parte bat da elkartruke hauek egitea. Birziklatzaileen lana gizartean eta ingurumenaren zaintzan funtsezko gisa aitortzea bilatzen dute Arsok elkartetik, eta Euskal Herrira egindako bisitak aukera eman die nazioarteko elkartasun loturak estutzeko eta euren lana ikustarazteko. Aberasgarria izan dela kontatu du Epelen eurekin izan den Debagoieneko mankomunitateko ordezkariak ere. Bai, guretzat aberasgarria da beti jakitzea beste lekuetan zer egiten den eta nola egiten dituzten gauzak. Gaurkoarekin amaitutzat eman dituzte aurre ikusitako bisitak.